dut idazleok badakigula zer den konpromisoa. Konpromisoa dugu gure lanarekin, gure buruarekin, gure ideiekin. Eta heltzen da momentu bat konpromisori utzita eta Euskal Herrian honelako egoera egonik eta nik uste dut inflexio punto batean gaudela, ba, konpromiso horrek eraman nago naino. Eta ez dago kontrasanean bat ere nire aurreko konpromiso guztiekin. Nire ustez hautagairik onena da hitz egiteko prestagoena. Ez dute kontuan hartzen horrenbeste ideologia baizik eta bere jarrera. Eta nahiz eta antipodetan egon ideologikoki, baina gai bada, mai batean jartzeko eta entzuteko eta elkarguneak bilatzeko, hori da hautagairik onena, ideologia edozein izan da. Ni emakume bakarra izatearena ez da nire esku egon den gautza bat. Ez da ere, ez dago nire esku emakume jaioala ez. Nik uste dut lehenago edo beranduago, normaltasunez hartuko dugula emakumeen presentzia goi mailako politikan ere bai. Eta pizka-pizkanaka bagoaz bide horretan, hemen eta munduan. Orduan helduko da egun bat, noiz horretaz hitz egingo ez dugun. Norberak ez du aukeratzen noiz dagoen krisia. Krisi betean gaude, bai ala bai. Eta beti da momentu ona politika berri bat egiteko, baina agian momentu honetan ezinbesteko da. Oda, egin beharra dago, ezinbestez beste politika bat. Eta noski guk ikusten dugu moduan ezkerretik egin behar da. Orain proposatzen zaiguna da, behin eta berriz gauza bera errepikatzea, ikusi dugun oraino ekarri gaituen honek eta beraz guk proposatzen duguna bat dator ez bakarrik gure ideologiarekin, baizik eta baita ere momentu honetan krisian dagoen gizarte batek behar duen formularekin. Ni zuzu irakurlea naiz, gutxitan hartu izan dut parte, baina oso interes handia segitzen dut eta gu geu ere parte hartzen dugu horretan, ba, talde gisa, euskalpen taldea gu geu horretan sartuta dago. Oso esperientzia interesgarri iruditzen zait eta bueno, ba, euskaldunok ondo ezagutzen dugu eta gehiagok ezagutu beharko lukete. Eskerrik asko. Zasagatik. Bai.